zelan datorren zapatuen jokatuko da Martinen Xisteraren txapelketa, eta gu udaletxetik lehenengo eta bat, emoten dut zaude agurre, eta txapelketa hori Martinen jokatzen dalako eta jokatzearren, eta gure aldetik esatie, Xisteraren proiektua udale honek hasieratik laguntza eskaini dutzela eta laguntzeko asmo horrekin jarraitzen dugule, eta aurrera begirebe jarraitu eixela hilo horretatik, eta testapuntak behar daren laguntza hori eskaintzen eta bultzatzen. Herri batzuetan egindako pentsaurrekoetan normalean, Xistera zer den azaltzen dut, baina hemen Markinan ilustet ez da errazkoa. Zergaitik, oraindik urtailen 9an herri honetan bertan bizi izandakoa denok gogoratzen dugula. Xistera proiektuen aurkezpen ofiziala egin genuen eta ez ditugu inoiz ahaztuko udaletxetik eta herri osotik jasotako laguntza eta sortutako giroa. Umeaz beteta, denok zestarekin eta denok zestakunta berebizteko ilusioarekin. Ia 6 hilabete pasatu dira eta hemen jarraitzen dugu. Lan egiten eta berriro Markinako herriak laguntzaz modalite hau arrobetik bultzatzen. Eskolei laguntzen eta amateur eta gazte mailako zirkuitu erakargarri bat sortzen. Baina nire iritziz, gauzari garrantzitsuena batasuna da, lortutako batasuna. Euskal Herriko klub guztiak historiako lehengo aldiz bat egin dugulako. Eta honekin lotuta gure mezua arrobia da. Hau da, arrobia bultzatu nahi dugu, arroberik gabe ez bai dago etorkizunik, ez gazten ilusioa berreskuratu nahi dugula. Eta ipaimen batean, eta ustez, herritarretan entela, emakumein buruzko daukagun eman dugun apostua. Eta bereziki Markinan, Markinan daukagu, oan fitxatu edo gure Xistera honetan sartu den izara gabe. Hemengoa behaz, oso pozik, eta harro daude izarokin, sartu dugu zuzendari batzordean, hori garrantzitsua da, azkenean jokalari bezala ondo dago eta sustatzaile bezala ikastolatan, baina zuzendari batzordean izatea ahos bat bina, jakin du gainea, zestei buruz, hori garrantzitsua da. Eta esango dizuen, nahiz eta hilabete gutxi ikasi dela gurekin, oso orain bikaina dutzen, Xistera barruan, nahiz eta emaitzak geroago ikusi. Oan, sustapen arloa ez da egun bat beste ikusten dena. Ordo, atzetik lan asko eta gero azalduko dira nolako lan izan, ezta? Hori da, emaitzak. Bukatzeko, bai, deialdi berezi bat, Markinako pelotai herria final etortzeko, baina bai pelotai izan dira. Zergatik? Eurak momentu baten izan dira gaztiak, pelotan hasi direnak, eta seguru ilusio pila batekin hasiko zirela, ezta? Oan etortzen badira Markinako pilotalekura, nik uste berreskuratu dela ilusio hori. Oandaken gaztiarekin ilusio hori, eta deialdia da etortzeko ikustea gaztiai, eta animatzen. Oso lan bikainet etxen daude, eta euren bultzala edo laguntza eskertzeko izan. Proiektoko atal bat zirkuitoa da, atal garrantzitsua, beste atal batzuen bezala. Xisterantzako oso garrantzitsua dela Markinako herrian torneoa jolastea. Denok dakigu, Markinako herriak ze historia duan, izan dituen pelotari referente asko eta zer zergatik deitze zaio unibertsitatea, bertako pilotalekuai, horrek esan nahi bat du. Eta horren argibide bezala, irudi bezala emendako hori oso ere, atain, jokalari handi izan dagoa bere garaian, eta hemen bordoa dago ezta, jokalari izan dagoak eta oso izen handikoak. Historia handia daukatzea Markinak, eta orduan Xisterantzako ere, oso garrantzitsua da Markina hori implikauta otea, udaletxeek sensibilidade hori agertzea eta bultzakada hori ematea, eta Markinantzako ere, nik uste herriarentzako ere, Xistera proiektua eskutik jotea, egia esan oso garrantzitsua izango dela. Nik eskolian ardura dunanez, esan, eskerrak udaletxea hain biztibide egontzete, noa eustara mota. Esan, egonek izan nahi modun, hau proiektu bate luzerako dela, ontsi hasi da, errobei bueltak moden hasi da, kostako beretan lehenengo buelti moti,
Da, bueno, importantiena da eskolak danak batute gauzela. Gero eskola batzuk beste baina egun bier gehitxuen bidabe, beste sakatzeko eta erakusteko nola enbidizen gauzak, horretan gabiz. Horretan hor bai eskertuz eta asko makineko udalai, eskune laguntza gaitxik. Eta, bueno, esan, gutzako batipat eskola arduradunentzako proiektu ilusionanti dela, zesti azkenen gurtitan kapakaidan egonda, salida barik, eta geuk bueltaka, pestote eri emotze gule, gazti ilusioen mantenitzeko, da biherrin, da atzenin geuk apurtxua pila kargetako, ilusioen mantenitzeko, da beste kirol bat, baino geixa dela konturetzie, ez bakarrik batxik izan da modun bai, nesken asuntu gaitxik, eta gauza asko da, bertan proiektu gara usartute, da oin bakarrik atzeaku biherratxi, da aurra segitzie, da, bueno, ni pentset dute, gaina, zientzu jokatzen da ben finali, finala interesanti izango da, baina importantia hoe dela, ekinaldixe da, jaialdixe beraz, pelotarixek jokatzen da baina baina, antolakuntza ondixe da atzetik, da gero faioekin bekiziko gu, da importantiena da, sesti egoti, da aurrera bintzien.